Tairiak ere ez daude asko hau esan behar niena. Nunbait hori da gaur ikuslea igrazia egin diena. Aze estampa bidiena eta aurreko biena. Ez dakit lautan zeinek sortzen duen ikusminik haundiena. Hemen alaxe ibiltzen dira ganadu zale eta hartzain. Ikusmina galdetzen dektanik ere zalantzati ai. Lauetatik zeinekin joan edo norekin egon nahi. Ikusminana ez dakit baino zeinek ikara gehien bai.